Opa kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan bi puntu ezberdin izan da, A eta B, horrego koordenatuekin, zelan lortu dezakegun bi puntu horiek lotzen dituen vektore bat. AB vektorea deitzen dena, bale? Nondik hasten den, non bukatzen den, eta gero gesitxoagoian. Bale. Horretarako. Daukagu irudi hau, ezta? Orduan, lehenik eta behin ikusten dugu daukagula erreferentzia sistema bat, A puntua eta B puntua bere koordenatuekin. Bale. Lehenik eta behin marraztuko ditugu, bai, A eta Bren posizio vektoreak. Ikusten dugunez, posizio vektore batek egiten duena da jatorria, ez dudala adierazi, baina jatorria da hemen dagoen puntua, O puntua, posizio vektore batek egiten duena da jatorria eta espazioko puntu bat lotu, kasu honetan OA. Eta posizio vektori horren izena izango da nondik doan eta non bukatzen duen O, A, vektorea. Kasu honetan, beren kasuan jatorritik eta B puntua lotzen duen posizio vektorea deituko zen O, B vektorea. Eta gogoratu posizio vektore batek eta puntuak daukatela koordenatu berdinak. Oaren koordenatuak, Oaren posizio vektorearen koordenatuak izango zen isa bat eta I bat, eta OBren posizio vektorearen koordenatuak izango ziren isa bi eta I bi. Vale. Orain egingo duguna, izango da A eta B puntuak lotzen dituen vektorea marraztu. Ikusten dugunez, A eta B puntuak lotzen dituen vektorea, A, B izendatuko dugu. Nondik hasten den, non bukatzen duen, eta gesitxoa vektore bat delako. Eta azkenean, guri interesatzen zaiguna da jakitea, zeintzuk diren, hemen agertzen diren koordenatuak. Hori da gure helburua bideo honetan. Horretarako goratuko dugu gauzatxo bat. Ni vektoreak batzerakoan, vale? Normalean egiten dugun akats bat, grafikoki egiten dugunean, damagun ni daukagula horrelako vektore bat, ezta? Eta gehitu nahi diot horrelako beste vektore bat. Vale, askotan txartu egiten duguna da esatea, ni baldin baukat vektore hau eta vektore hau, bi hauek lotzen duen vektore, honen batuketa izango da horrelako vektore bat, eta ez. Horatu beti bi vektore batzerakoan jarri bar dugula. Lehenen horatu vektore batek daukala ipurdia burua, eta batzeko jarri bar dugula ipurdia burua, eta gero bestearen ipurdia burua. Azkenean jarri bar dugu baten hasiera, bigarrenaren hasiera, lehenengoaren bukaeran, eta kasu honetan horrela ez dago ginda. Vektore hau honekin batzeko, azkenean egin bar duguna da, horrelako vektore bat, eta vektore honen hasiera honen bukaeran, hau da, horrela jarri barko genuke. Eta orduan bai, bi vektoren hauen arteko batuketa izango zen. Lehenengoaren hasieratik, bigarrenaren bukara arte doan vektorea. Horrela bai, ezta? Behin hau azalduta, fijatzen baldin bagara, gure irudian, atera esakegu erlazio bat, OA posizio vektorea, OB posizio vektorea eta AB vektoreren artean. Fijatzen baldin bazarete, horrela, nahi ditugu adirazi batuketa bat bezala. Eta ikusten baldin bazuen modu bakarra da, OA gehi AB emango digutela OB, da honen kasu osantzerakoa, ezta? OA emetik duan vektoreari gehitzen baldin diogu AB, ikusten baldin bazue jarri dugu honen bukaeran beste honen hasiera, eta lehenengoaren, kasu honetan OAren hasieratik bigarrenaren, kasu honetan ABren bukaerara doan vektorea izango zen hauen bien batuketa, baina kasu honetan batuketa hori da OB posizio vektorea. Beraz, saiatuko garena da, hau guztia, pixkat matematikoki idazten, ezta? Bale, matematikoki adierazteko, esan bezala, esango dugu. OA gehi AB, OB vektorea izango dela. Baina guri interesatzen zaigun vektorea AB denez, azkenean adieraziko dut AB izango dela OB ken OA. Horatzen baldin badugu, posizio vektore baten koordenatuak izango dira, puntu jakin horren koordenatu berdinak, beraz, OBren koordenatuak izango dira hauek, eta OAren koordenatuak izango dira hauek. Hemen jartzen baldin badugu, horrela geratuko zen, eta hau da vektore bat, ken beste vektore bat, eta gu badakigu horri zelan egiten den, lehenengo koordenatuak kendu egin bar dira, eta bigarren koordenatuak baitare kendu, beraz, horrela geratuko litzateke. Isa bi ken isa bat, I bi ken I bat. Beraz, bi vektore izan da, bi puntu izan da parkatu A eta B, haiek lotzen dituen vektorea, hau izango litzateke. Fijatzen baldin bazarete, azkenean da, bigarren puntua, kasu honetan bigarren puntua,
hau derako, B puntua hau da, ez da, B ken lehenengo puntua. Vale. Adierazpen osoa horrela izango litzateke, bale? Adierazpen osoa, ni hemen baldin badaukat da, ni baldin badaukat A puntua eta B puntua, bi puntu horiek lotzen dituen vektorea izango da, bigarrena B kena. Baina hau nahiko normala da, ze fijatzen baldin bazarete jarriko izuet adibide bat. Demagun, ni goizean dauzkadala 10 euro, ezta? Eta gauean, begiratzen du berriz ere poltsikoan, eta dauzkat 15 euro. Eta nire buruari galdetzen diot, bale, egunean zehar zenbat irabazi dut. Zuzenan egingo zenuketena izango zen, 15 euro, ezta? Ditudanak, ken lehen dituenak, eta emaitza izango zen, egunean zehar 5 euro irabazi dituzuela. Baina azkenan egin duzuna da, goiza eta gaua baldin badira bi puntu, hasierako puntua eta bukarako puntua, lortzeko bidean segertatu den azkenan egin duzue, bukarakoa, hau da, gauean duzuena, ken hasieran duzuena. Intuitiboki beti egingo duzue, hemen, puntuekin eta geometrian berdina gertatzen da. Ni baldin badauzkat, bi puntu, bale? Ni baldin badauzkat, zeren jarrako ditudan horrela, ni baldin badauzkat A eta B puntuak, biak lotzen dituen vektoreak izango da beren koordenatuak ken haren koordenatuak, bukarako koordenatuak ken hasierako koordenatuak, eta hemen da adierazita dagoena. Kontuz, galdetzen baldin badizuete AB beharrean BA vektorea izango litzateke metik ona. Orduan izango zen, bukarako puntua A izango zen, eta hasierako B. Egin barko zenukete Aren koordenatuak ken beren koordenatuak. Beti, egin barko zue, bigarren bukarako puntua ken hasierako puntua.